Kaizo! Green Capitalera emendik! Ez motel, hortik garoñara zoaz. Garoña! What is Garoña? Garoña zentral nuklear bat da. Gasteizetik 43 kilometrotara dago, hego mendebaldean. Estatuko zentral nuklear zaharrena da. 1970ean ireki zen, Fukushima baino 24 egun lehenago. 2010ean Fukushimako zuzendariak Garoña bisitatu zuenean, aizpa bikiak deitu zien. Potentzia bera, teknologia bera, eta segurtasun sistema bera konpartitzen zutelako. Dime, dime a donde vas, espera un momentito que te quiero hablar. Garoña 40 urtez funtzionatzeko diseinatu zen. 41 urte darama martxan, eta hasiera batean, 2013an itxi bartzela erabaki bazen ere, Peperen gobernuak ez du isteko asmorik. Iberdrola eta Endesa dira jabeak, eta hauen interesak defendatuz, 2019 arte irekita egongo da. Fukushimako zuzendariak zioen bezala, zentral nuklear bat isteko arrazoi bakarra ekonomikoa da. Alegia, jabeek erabakitzen dutenean errentagarriagoa dela istea, bertan inbertitzea baino, orduan itxiko da. Aire hau oso green da! Green, bai, oraingoz bai, baina... Ekialdean, Gasteiztik 39 kilometrotara, Nafarroko gobernuak hondakinak erraustea baimendu nahi dio Cementos Portlandi. Hondakinen revalorizazioa deitzen diote, baina zaborra erretzea da. Zemento plantetan hori egitea, erraustegietan erraustea baino arriskutsuagoa da. Kutsadurarentzat zehaztutako neurri limitea baino gehiago kutsatzen delako. Zaborra erraustean, kutsagarriak diren sustantziak askatzen direla dioten txostenak badaude. Sustantzia horietatik 12, Estokolmoko konbenioak debekatu zituen. Zer da fracking ez? Frackinga, gaza ateratzeko modu bat. Araban, Eusko Jaurlaritzak, Estatu Batuetako enpresa batzuekin batera, gaz natural ez konbentzionala atera nahi du. Horretarako erabiltzen den teknika frakturazio hidraulikoa deitzen da, fracking bezala ezagunagoa dena. Hainbat herrialdetan debekatuta dagoen teknika, lurra, ura eta airea kutsatzen dituelako. Sustatzaileek diote, errentagarri izateko, 2000 putzu baino gehiago zulatu beharko liratekeela. Horretarako, Arabako lur eremuaren 80%-ean baimenak eskatu dituzte jada. Dena diru publikoarekin subentzionatua. Zer irabazten da lur guzti hori duzestatzen eta ingurumena hipotekatzen? Energia fosilenganako dependentzia mantentzea. Modelo energetikoaren aldaketan ez aurreratzea eta Estatu Espainiarra soilik 5 urtetarako gaz naturalerekin hornitzea. Green Capital, Garoña, fracking, erraustegia, not very green.